egun on guztioi. Urrengo blokearekin jarraituko dugu. Lehenik eta behin nire aurkezpen oso labur bat egingo dut, ni Unai del Burgo naiz, UEUko ekonomia saileko kidea eta Gezki ikertegiko kidea ere. Euskal Herria oso txikia da eta sare bat osatzen dugu denon artean. Kepa Sarasolak, UEUko zuzendariak, aipatu dau, UEUko ekonomia sailak eta UEU orokorrean hainbat artikulu, hitzaldi, jardunaldi eta ikastaro antolatu izan dituela bere ibilbide osoan zehar ekonomia sozialaren inguruan. Urtza daukago Aitor Bengoetxea, UEU kidea eta hainbat nolabait ikertzaile historiko, Baleren Bakaikoa ere eta bar. Baina UEUk badauka ezaugarri bat. Eta joan den barikuan, joan den ostiralean, jardunaldi potente bat egon zen, hemen Iruñan, herrigintzatik akademiara eta akademiatik herrigintzara. Izan ere, UEUko ekonomia sailean eta UEU orokorrean, ekonomia sozialeko esperientziak ikertu ditugu, baina hori da, esperientziak errealitatea ikertu dugu. Bai, hausnarketa, gogoeta bai, baina beti praktika bati lotuta. Eta hain zuzen ere, hausi izango da bloke honen helburua. Goazen praktikak ezagutzera, esperientziak, errelatoak, bizipenak. Beraz, nire hitzartzea hausi izan da, ontze emango diegu hitza benetako euskalgintzako esperientzia, ekonomia sozialeko esperientzia hoiei, bai. Lehenengo elkarrizketa, horrela planteatu dugu lehen bloke hau, ondoren kafea izango dugu, kafetartea, eta mainguru bat, bai. Beraz, hemendik aurrera jardunaldia erabat aldatuko da. Izango dira esperientziak, bai, bizipenak, errelatoak. Lehenengo elkarrizketa sektore zehaz bati egingo diogu, hedabideak. Beraz, etor zaitezte Iban Arregi eta Estitxu Izagirre. Berriatik eta Argiatik. Bueno, lehenik eta ben mila esker etorri diren, gurera etorri diren esperientzia guzti hauei, bai? Berriarekin hasiko gara. Bale, Aitor Bengoetxeak aipatu dau, eta Nekoitzek ere, zeintzu diren ekonomia sozialeko jantzi juridikoak, Kooperatibak, fundazioak, elkarteak, lehenengo elkarrizketatua, Iban Arregi, berriatik, berria sozietate anonimo bada, jantzi heterodoxoa, ekonomia sozialaren inguruan hitz egiten dugunean, bai? Iban, berria, sozietate anonimoa da. Printzipioz, oso modu ertzian, oso modu kontablean sartuko baginateke, ez genuke ulertuko ekonomia sozial bezala, Baina, bada, heterodoxoa izan laike, baina bada. Zergatik sozietate anonimoa? Berriaren astapenak, zergatik sozietate anonimoa, zergatik aukeratu zenuten forma juridiko hori eta ze berezitasunekin gainera. Bai, egunon, eskerrik asko, gonbiteagatik. Desde luego, gaur ni hemen, tekit pixkat espezie arraro bezala bai sentitzen, sozietate merkatil bateko horrela esan da kontseilari ordezkari bezala, en fin. Espezie arraro bezala ikusten da. Nik usteet, 3 puntu behintzat aipatu beharko genituzkela, batetik zergatik sortu zen berria, Eta hor ere espezie arraro ere sentitzen naiz, berez berria gu beti izate du da sortu beharretzen proiektu bat. Berria sortu zen, deno dakigu, egunkaria itxizutelako. Orduan, hor ere, arrarotasun bat badugu. Nola sortu zen, ere guztiak begiratu berdala, eta nola batetik oso azkar, 4 hilabete eskasean, otsailean itxi eta ekainean sortu zen. Garai artean, babes instituzional handirik gabe, zer esanik ez, erakunde ekonomiko, finantza erakunde eta horien
bat ere babesi gabe. Eta, helburu erronka mailan, erronka tamaina oso handiko erronka baten moduan. Alegia etzen zerbait txikia eta orduan, nola horretan, egunkariako langile oiok, ginenok, sortu genuen. Sozietate mugatu bat, azkar egin behar zen, indemnizazioratik jasotako dirua erabiliz, 60.000 eurorekin, diru hori jakinatzen nahikoa enpresa hori sortzeko, eta, zeno dakizuen bezala, seguramente hemengo danak neurri batean gehiago edo gutxiago izango zarete gure enpresaren jabe, egin genuen kapital ampliazio bat, ia 5 milioi euro lortu arte, ez genuelako babes instituzional eta finantzarduko babesik. Orduan, nik uste zergatik eta nola hori azaltzea garrantzitsua dela. Eta gero ja, ezaugarri dagokionez, gu beti, nik uste hor gauden gehien zuenok ekonomia sozialeko esperientzia ezberdinetan parte hartu izan dugu, parte hartzen dugu, ikasten dugu eta ikasten jarraitzen dugu. Eta zeratik bertatik, ertzian begiratuta ez, baina ezaugarri dagokionez eta kooperatiboz motik eta ekonomia sozialetik eratorretako ezaugarri asko aintzat hartzen ditugu eta saiatzen gara aintzat hartzen. Batetik aipatu dut egunkariako langile oiok ondoren berriako langile bihurtu ginenok sortu genuen aseran enpresa, kudeaketan zentralidadea handia izan du beti erdigunean egon da langilea bera, ez da ohikoa kontseilari ordezkaria adibidez langilea izatea, egunkariko langilea izatea, horretaz aparte administrazio kontseiluan parte hartzen dute langileek ere, eta azkenean enpresaren kudeaketa oinarritzen da lantaldean, baina aldi berean, ezaugarri hori herriarekin, herrigintzarekin oso lotuta dago. Guretzat oso importantea da, langilez aparte, herrigintzak ere, jakina, eta 4.000 akziodunek ez dute parte hartzen, normala den bezala, baina bai administrazio kontseiluan edo bestelako kolaborazio eremuetan gai hori asko zaintzen dugu. Gu beti aipatzen dugu, ekonomia soziala edo hori oso importantea jatorria nola dagoen eratuta eta baina guk asko begiratzen diogu baita eta iruditzen eta hemen zeduten denok ere hitzaldietan ere aipatu da asko begiratzen zaiola ondoren zer egiten den. Igual ez da ondo ikusia, baina guk beti izaten dugu guk dirua irabazi nahi dugu. Gure estatutue bermatzen duten hori irabazi nahi dugu, baina gure sorrerako fundazionaletan oso argi idatzita dago irabaziak baleude beti komunikazio sistema euskalduna eratzen joateko hor inbertituko direla eta daudenean, zorionez urte batzutan egoten dira, berriak beti inbertitzen ditu, nolabait filosofikoki 3 atal edo 3 erenetan banatu izan dugu, filosofikoki, gero praktikan milimetroarekin ez da unertzen, bada lantaldea, zorionez lantalde bat mantentzeko egitura badauka, baina zoritxarrez lan baldintzak ez dira nahi bezain onak, eta orduan irabazien parte bat beti lantaldean inbertitzen da, produktua hobetzen edo kitzen inbertitzen da, eta bestetik komunikazio sistema, eta nik oroar esango nuke proiektu ezberdinetan, komunikazio sistema, Hamaika Telebista, Herrien Laguna, Kitza, alako proiektuetan, baina bestetik, UEU-bera, edo kontseilua, edo hainbat ekimen ezberdinetan, Martin Ugalde Kulturparkea, herrigintzan inbertitzen da, baleude irabaziak hor inbertitzen dira. Orduan, iruditzen zaigu, jasotzen den hori komunitatean oinarritutako proiektua da, izan forma juridiko bat ala bestea, baina gero nora itzultzen den eta hor bere garaian UESik egin zuen azterketa bat estandarretan, objektiboetan oinarritutakoa, baina gero emaitza aplikazioa subjektiboa da, baina atera zuen ondorio izan zen gizartetik berriak diru laguntza barne jasotzen duen euro bakoitzeko 10 itzultzen dizkiola. Hori da gure ustez filosofian eduki behar dugun, oinarrian izan behar dugun puntua. Oso kontzeptu interesgarriak, ez? Akziodun edo akzio egitura komunitarioa
etekin ekonomikoen nolabait aplikazio komunitarioa oso puntu interesgarriak, naiz eta forma juridiko ez kooperatiboa edo ekonomia sozialarekin lotutako forma juridikoa ez aukeratu, ez? Langileen parte hartzea aipatu duzu, eta hemen daukagu Estitxo Eizagirre argiatik, eta argia bai da erreferente edo adibide paradigmatiko bat ere langileen parte hartzearen esparruan, ez? Beraz, Euskalgintzako eragilea ere bada, baina ekonomia sozial eraldatzailean ere badauka zer esanak argiak, ez? Beraz, Estitxu, hori zebera galdetu behar genizu. Zelan bultzatzen da, ze mekanismo erabiltzen dituen argiak langileen eta pertsonen parte hartzea bermatzeko, sustatzeko, bultzatzeko zuen erakundean? Kaixo, egunon. Bueno, guk bultza ez dugu ezer bultzatzen. Parte hartzeakin uste dela hitz bat asko erabiltzen dana gaur egun eta askotan gure burua liatzeko dela. Orduan guk parte hartzen dugu irabazietan. Parte hartu nahi dugu bakarrik irabazietan. Eta bestean deitzen dugu erabakimena. Guk egiten duguna da erabaki. Eta, klaro, erabakitzeko, parte asko hartu beharra dago. Edo implikazioa erabatekoa ematen dizu, erabakitzeak berak. Baina parte hartu, baina gero inork ez jakin zenek erabakitzen duen zer nun, hoi gurean ezin da. Eta ezin da, langileo geralako jabe, SAL bat geha, eta pixkat gustatu zaite Beñat Irasogik esan duna, nola kultura aldaketa batekin lotuta dagoen azkenean, ez? Azkenean ekonomia nola egiten dugun, ez? Orduan gurean, esandakoa, irabazietan parte hartzen dugu langileok, erabakimena langileona da, baina guretzako oso importantea da nola egiten den hori dena, ez? Azkenean hori dena zertan gauzatzen da eguneroko praktikan, nola bizi dugu lantokia, zer, ez dakit, pertsona bakoitza egitan nola dago lantoki horren barrun, eta egitan dauka espazioa pentsatzen duen guztia esateko, egitan badaki norengana jo behar duen, nun erabakitzen den gauza bakoitza, ados gaude erabakitzeko moduekin, nolako tasun horri behiratzen diogu, ez? Gurian pixkat kultura aldaketa hori ekarri zuen 2007ko krisiak, orduan gu SAL bat izanik, 1980tik, osake 42 urteko esperientzi bada, ginean langileok jabe, baina krisi horrek kultura aldaketa ekarri zuen bertako langileongan ikusi genulako gureko errela osoa geldituko zala lanik gabe, edo erte batean, edo orduan ere esate zitzaion batean sartuko zala, eta inorketzekila erabaki hori egitan zentzuzkoa zan edo zan kaleratze merke bat, eta guk sentitzen genuen guk bagenekila. Gure lantokian egoera eta numeroak zeintzuk zian, guk bagenekila numeroiek hobetzeko zer jarriko genuen martxan, eta asmatu edo ez asmatu gure lanen ekintza zala, ez zegoela beste inor gure gainetik erabakitzen zuna, ez? Horrek ekarri zigun kultura aldaketa handi bat langileon arten. Eta uste dut hortik abituta egin genuen bidea izan duzala horizontaltzearena, azkenengo urtetan. Zertan? Hortan, jabetzen gehanean, oso krisi egoera larri baten gu daukagula alako suertea, 1980an, beraien esku hartu zuten langileek jarri zutelako ekonomia sozialeko egitura bat eman ziotelako argiari, gu geneukala erabakimena, gu geneukala ardura, eta nahi genitula gauzak ahalik eta ondoen egin, ez? Eta orduan sentitu genuen, gauzak ahalik eta ondoen egiteko modua dala, benetan, argia osatzen dugun langile bakoitzak eduki dezala emateko daukan guztia, emateko modua. Orduan hasi ginen asko pentsatzen nola hartzen dian gurean erabakiak. Akziodunen batzarrean hartzen dira erabaki guztik, baina, klaro, parte hartzaitze egiten denean, akziodunen batzar bat izan daiteke, normalean kudeatzaile batek eramaten duen txosten bat, dena oso ondo landuta, dena arrazoituta, aurkezten duna, eta esaten duna, norbait eduka zerbait esateko? Ez, denon artean erabaki dugu. Ez? Eta hori gertatzen da ekonomia sozialeko enpresetan. Eta hasi ginean pentsatzen, ez? Ze txosten hori egiteko, talde txiki batek denbora asko eduki du, eta zeudunek daukagu lehen aldiko informazioa, ez dago pertsonarik lehen aldian gauza bat entzun, eta eukiko dunik iritzi kritiko bat hori desmontatzeko baina. Orduan ari gea, alperri galtzen,
Euki ditzazkegun ikuspegi desberdinak, euki dezakegun kritikotasuna, eta ez gea egiten ari ahalik eta biderik onena, denon artean eraikitzen duguna. Egiten ari geana da, garaian garaiko kudeatzaile talde batek markatzen duna. Orduan, hor ze kultura aldaketa egon duzan, langileok jabe sentitzearen sensazio hori, sentitzea mehatxua oso handia zala, krisi oso potente batean geundela, eta denon artean asmatu behar gendula aurrera ateatzen, eta kultura aldaketa izan duzan baita ere, boterea kolektibizatzearena, sentitzearena, guk nahi genula komunitate indartsu bat, eta desboteretze bat ere egon duzan, garai hartan kudeatzaile zirenena, hori ere kultura aldaketan barrun sartzen da, eta hitz egin genuen botere harremanei buruz, lasai asko, prozesutan, bakoitzak nola ulertzen duen boterea, nola nahiko genuken boterea kudeatu gurean, eta batzuitu gatu zitzaien, betiko egituretan, metatzen goazen, karguak, botereak eta ardurak askatzea, eta beste batzuitu gatu zitzaien, beti izan beharrean, haiek erabakitzen dute, eta eskubidea daukat gaizki esakai biltzeko, jarrera hortatik, pasatzera, ardurak hartu, botere hartu, eta zehatzea. Nondik hasi genuen prozesu guzti hau? Dirua banatzetik. Lehenengo, soldatak berdindu genituen, eta gero berdindu genituen ardurak. Eskotan eskatzen zaio jendeari parte hartu, implikatu, eta karguak hartzea, baina dirua nola banatzen dugu. Erabaki genuen lehenengo dirua banatzetik hastea. Horregatik esan dakoa, pixkat, irabazietan parte hartzea eta erabakimena denona. Eta berdintasun espiritu bat. Berdintasuna ez ulertuta denok gauzak berdin egin behar ditugunik, desberdintasunetik ulertutako berdintasun bat, baina baita ere espiritu bat eukita, irabazten den diru guztia banatu nahi degula berdin denon artean, soldata berdina dauzkagu, eta berdintasun bat nahi degula ere, berdintasuna eraman dugu halako lekutara, nun zuzendaritza gaur egun rotatorioa dan, sinisten degulako, langile guztiok pasatzen bagea zuzendaritzatik, irabaziko degula denok, ikuspegi bat, eskarmentu bat eta esperientzi bat. Oso, has dicho, mi esker. Badago beste galdera edo beste zalantza bat, da zelan lotu edabideak eta ekonomia soziala, ez? Kasu honetan itzengo genuke kontsumo ereduei buruz, edo arpidetzak, nortzuk diren arpidedun, berrian zelan egituratu duzue, zelan antolatu duzue erronka hori, ez? Arpidetzak, nortzuk dira kontsumitzaileak edo jasotzaileak? Nik uste gai hau, momentu honetan, zango nuke nahiko berritzailea dela, hori dator, edabidean arloan, sekula entzun ez diezun el país bati haciendo comunidad, ari da orain, hortik daukalako diru iturria, egoerak baldintzatuta, baina zorionez, zango nukenik guretzat hau ez da berritzailea, aspalditi datorren eta egunkaria bera, arpidetzetan oinarrituta sortu zeina, 1980an, argia aurretik berdintzu entzaten. Orduan, hori abantaila bada. Idea hori bera, azkenean egokiten zoaz, hobetzen zoaz, ez da bakarrik arpideuna izatea, baizik eta komunitatean parte izatea. Baina nik uste oinarrian dagoen kontua dela, komunitatea berak sortutako proiektuak izanik, neurri handi batean komunitateak berak finantziatzen, eusten, mantentzen dituen proiektua dira. Eta guk ideia nagusi bezala hori daukagu. Azken batean lehen akzio duena aipatu eta guretzat arpideunak edo berria lagunak gaur egun, badira akzio duen edo proiektu bat sortzetik metatu den herri gogo hori, konpromiso handixeago batekin eusteko prest dauden horien, azken batean kontsumo kooperatiben eta antzekotasunak ere baditu alde horretatik, ez? Orduan, gu momentu honetan badira urte desenteia arpidetza klasikoari buelta bat eman geniola eta gehiago enfokatu genuela proiektua bera mantentzeko, finantziatzeko kontsumitzaile bezala. Batzuk arpideun, berria lagun arpideun arira, etxean paperean jaso nahi dutenak, eguneko 50 eskaz izango lirateke, beste 50 bat izango lirateke, beste 50 inguru berria lagunak, gehien bat eta nagusik, eta hori saiatu izan gara egiten, paperean ez beste
modu batean, sarean eta kontsumitzen duten horiek bere borundatez proiektua finantzatzeko asmoa izan dutenak, eta gero daukau nolabait iragarle klasikoak izan direnetan ere buelta bat eman genien, eta iragarkia saldu erosi kontzeptu horretatik Berria Lagun iragarleen kontzeptua dela genuen, eta badugu komertzio sare desenteko bat, baita ere Berria Lagun bezala konsideratzen ditugunak, baina esan bezala oinarrian hori dago, ez? Finantziatu eta proiektuaren parte sentitu eta poliki-poliki implikazioa eta engaiamendua areagotu komunitate horrena. Eta argiaren kasuan, ez? Argiak badauka oso landuta kontzeptu bat, ez? Eta da, ekonomia sozial eraldatzailea, ez? Zelan lotu kazetaritza eta ekonomia sozial eraldatzaile hori? Bueno, guk azkenean esaten dugu, guk egiten duguna dela kazetaritza independentea, eta gure oinarria horrena da, esatea langile gehala jabe, ez? Komunikabide honen atzean ez dagoela ez enpresarik eta ez alderdi politiko horik. Eta orduan langileok jabe izate horrek egiten gaitula, ematen digula ahalmena kazetaritza independente egiteko. Orduan, normalan bezala, askotan jasotzen ditugu kanpotik deiak, esan ez hau gai hau ez dezue landu, edo hau zergatik lantzen dezue, eta guk beti esaten dugu jendea hasten da berriro, ez? Ze interes daude hemen atzetik, eta esaten dugu ez, bida, kale ingo genuen, edo asmatuko genuen. Ingo ditugu gozak ondo, edo ingo ditugu mediokre, baina esate izut gu gehala, atzean gaudenak. Atzetik ez daukagula, ez bat gorago esango dunik zertaz idatzi behar dugun, edo titularrak ze izan behar duen, edo ez dago inor, erredaktore talde bat biltzen gea, eta ez dago bat bestea baino kargu gehiago daukana edukien aldetik, dagona da bakoitzaren irizpideak, eta gero taldean kontrastatzea, eztabaidatzea eta adostasunak bilatzea, gai bat desorosa zaigunean, nundik landu behar dugun denok eroso izateko. Hori da gurean dagoen edukiekiko dagontzea. Eta esaten duguna, atzetik ez dago beste interesik ez dana guk gure buruakin daukagun zintzotasunarena. Eta pixkat esan dezuna lotzeko kazetaritza zearekin berriro Beñatek hitzaldian aipatutako gauza datozkit burura, eta bai da, guk azkenean edukiak lantzen ditugu, baina zenbat euskalgintzako proiektuk lantzen dituzte edukiak, ez? Eta gauza bada feminismoa idaztea, baina bestea da gero norberak bere egunerokoa feminismotik antolatzea. Eta hori da koherentziarik eta bat, baina horrek eragiten dizuna da, benetan zilegitasun bat idazten jarraitu izateko, eta ematen dizu poz bat, eta gurean asko erabiltzen dugun zaba da borrokaren poza, ez? Eta pozetik egiten dugun gauza bada, baina bai sentitzen dugu, gure eguneroko praktikarekin, bai gai batzoi hoi hartzen ematen diegulako, edo gai batzutan kritikotasuna lantzen dugulako, eta gure eguneroko lanean ari gehalako etengabe, gure artean eztabaidatzen eta kritikoki aztertzen, nola egin gure lantokiak geroz eta feministago, ekologistago, eraldaketa nola bultzatu gure eguneroko praktiketan, barrek ematen dizu sekulako poza, bide lagun pila bat aurkitzea eta proiektu oso interesgarrien berri izatea, eta ematen dizu ere sinisgarritasun bat edo zilegitasun bat, irakurleak badakilako idazten dezunean etzeala zezura desdoblatzen zure burua, ez? Mila esker bioi, eta mila esker benetan, eta pasako gara urrengo taldera. Kazetaritza, edabideak landu ditugu, eta txalo bero bat, biei. Kazetaritza eta edabideak landu ditugu, oin goaz beste salto bat ematera, ez? Eskualde garapena, ez? Komunitatearen garapena. Etor daitezela, Aiaraldeko Gartzen Garaio eta Herrigoratik Peru Aranburu. Txalo bat eure ire, bai. Aiaraldetik, hasiko gara. Aipatu dau, Beñatek ere, Aiaraldeko nolabait ekimen komunitario kooperatibo hori, Aiaraldearen kasuan, zergatik aukeratu zenuten
kooperatibismoa, nolabait jantzi bezala, zeuen ekintza, zeuen ekimen hori gauzatzeko. Zelan izan zen hastapen hori, zelan hartu zen erabaki hori, nortzuk dira bazkide, nortzuk bultzatu zuten proiektu interesgarri hori, eta zelan eragiten du kooperatibismoak zeuen barne antolakuntzan. Bueno, erantzuten azteko, egun ondan hori. Erantzuten azteko pizkat ere Maiaraldekintzen faktoria zer den oso laburre kokatuko dut. Gu Euskalgintzatik sortutako voluntarioen elkarte txiki bagara, ginen, duela 11 urte, eta gaur egun irabazi asmorik gabeko gizarte ekimeneko kooperatiba gara, ez? Gure hastapenetan euskararen bizi berritzea zen gure bokazio nagusiena eta jarraitzen du izaten, baina lehenengo 5 urtetan euskararen normalizazioan eragiten jardun ginen eta euskarazko komunikabideak gure eskualdean sortzen. Baina gogoeta estrategiko baten ondorioz, 2016 urtean, erabaki genuen pizka bat euskararen bizi berritzerako etzela nahikoa egiten ari ginen lana bi esparru horietan, hizkuntzaren normalizazio zurrunean eta komunikabidearenan, eta proposatu genuen proiektu integral batera jauzi egiterena eta euskaraz egituratuko ziren alternatiba eraldatzaileak planteatzarena bizitzako esparru guztietan. Komunikazioa eta hizkuntzaren esparrutik, pasa ginen, elikadura buru jabetza lantzeko apustu egitera, feminismoa, kultur sorkuntza, identitate komunitarioa eta ekonomia sozial eraldatzailea lantzeko proiektu integral batera bihurtzera baki genuen. Eta, gure lan hildoak zeikoiztu egiten zirenez, ze baliabide behar genituen ere hausnartu genuen, eta baliabide horien artean zegoen izaera legalarena, ez? Erabaki genuen izaera legal ahulegia geneukala, elkarte bat ginelako, eta langileak nolabait kontratatu gutzak ginelako, eta elkartekideak ere, elkarteetan ohikoan bintzat ez da, jabetza sentimendu bat ere, elkartekideen partetik edo, ez? Orduan, izaera legal berri bat behar genuela, horrelako apustu edo proiektu handina jorri aurre egiteko erabaki genuen, pizka bat zeinetan formale juridiko egoki bat behar genuela, nolabait proiektuaren iraunkortasuna ere bermatzeko, ez? Nolabait langile gure partetik proiektuaren jabe sentitzeko eta gure bizi proiektuak hemen garatzeko apustua egiteko, eta baita ere, elkartekide ziren horiek ere, proiektu honen jabe bihurtzeko, ez? Buru jabetzaren printzipioa sustatu nahi genuen, ez? Gu gara proiektu honen jabe eta pizka bat gidaritzan eta gure implikazioan langileon partetik eta bai elkartekideen partetik sustatu nahi genuen. Orduan, nolabait erabaki genuen gure elkarte txiki hura subrogatzea eta irabazi asmorik gabeko kooperatiba batean bihurtzarena. Bide horretan ere soziedad limitada bat sortuta geneukan, elkartea zena enpresa horren jabea, eta erabaki genuen ere kooperatiba horrek zurgatu egingo zuela SL hori eta entitate bakar bezala lan egingo genuela aurrerantzean. Eta pizka bat gure egitura kooperatibaren hautatu genuen, konsumitzaileen kooperatiba gara, erabiltzaileen kooperatiba bat, baina integrala gara, bi figura nagusi ditugu, lan bazkide gaude alde batetik eta bazkide erabiltzaileak bestetik, gaur egun 9 lan bazkide, 17ko plantilla batetan, eta 500 familia edo bizikidetza unidade bazkide gure eskualdean. Eta nolabait erabakimena partekatua daukagu, gure estatutuen arabera 150 langileok erabakitzen dugu, eta beste 150 500 familia bazkide horiek erabakitzen dute, baina arau pizka bat berezia daukagu gure estatutotan jasoa. Edozein erabaki hartzeko ez dela nahikoa erdia gehi bat erabaki hori hartzeko, baizik eta bi figura horien erdia gutxienez ados egon behar dela erabaki hartzeko, ez? Eta hori arau hori ezarri genuen nolabait langileon interesak inoiz ez zitezen gailendu proiektu sozialari, ez? Azkenean langileok gure lan baldintzak edo dena delakoa hobetzeko nire ama komentzitu bazkidea dela eta horrekin nahikoa zela, ez? Bi erdiak, bi figura horien erdiak beharrezkoak zirela edozein erabakimen hartzeko. Orduan, bi figura nagusi horiek ditugu, langileak bazkidea gara, eta beraz jabeak eta familia erabiltzaileak
jabe bazkidea dira, eta beraz jabeak, eta bazkide erabiltzaileen artean tipologia ezberdina ditugu, ohiko erabiltzailea direnak, ezohiko erabiltzailea direnak, gero bazkide lagunak, nolabait kooperatibak euskaratik bizitzako arlo guztietan planteatzen dituen zerbitzu horien onuradun direnak, baina ez direnak kuotadun bazkideak, nolabait esateko, eta orain pasadan larun batean egindako batzar orokorrean ere entitateak ere bai gure bazkide izateko, bazkide erabiltzaile izateko aukera onetsi zen batzarrean, ez? Pixka bat gure bizio eta misioa zehaztu genuenean, bazelako nolabait euskarak herri mugimendua indartzeko baliabideak sortu behar zituela, pertsonei bezala onura materialak ematen dizkie gure kooperatibak bizitzako esparru guztietan, entidadei ere bai onura material horiek emateareko bazkidetza hau planteatu da. Eta proiektu gehienetan bezala, euskalgintzaren proiektu gehienetan bezala, bide profesionalizazio bide bat egin dugu 11 urte hauetan, eta horrek nolabait ere ekarri du, hasierako gure arima eta zen hori, parte hartze voluntarioan oinarritutako proiektu bat ginela, pixka bat bera joan eginda. Eta orain artikulatu ditugu kooperatiban ere bai, bazkide erabiltzaileen artean, bazkide aktiboaren figura, ez? Eta bazkide aktiboak dira, gure filosofiari erantzunez, nahi duten zereginean, gustoko duten lanetan, nahi duten momentuan, urtean 20 orduko ekarpena kooperatibari egiten dizkioten bazkideak, ez? Eta bazkide horiek onura handiagoa dituzte gure kooperatibako zerbitzuetan. Denboraren ekarpen hori, bazen gogoeta horretan, izaera legal berri bat izatera baki genuen, kooperatibaren alde egin genuen, egoitza sozial publiko bat, maiatzean ireki dugun faktoria hori egiterena, diru gordailu bat, pixka bat nolabait gaitasun ekonomiko behar genuela benetan eskualda euskaratik eraldatzeko, eta denbora gordailu bat behar genuela ere, pixka bat implikazio hori gehiago aktibatzeko, ez? Eta denboraren kudeaketa horretan, agente voluntarioaren denbora ekarpen voluntario horretan ere, orain sartzen ari gara, nolabait baliabide urridunak diren pertsonak, kooperatibako bazkide izan eta proiektu komunitarioen parte izateko ere bai, kuota salgu ez txita egotarena, denbora ekarpenaren bitartez. Eta listo, ez? Mi esker gartzen. Aiaraldeak kooperatiba izaera juridikoa aukeratu zuen, euren proiektua garatzeko, Herrigoran aldetik, Peru, elkarte gisa sortu zineten, eta elkarte gisa jarraitzen duzue. Horren garrantzitsua da forma juridikoa, gustora zaudete antolamendu eredu horrekin, aldatzeko premia ikusten duzue, zen izango litzateke Herrigoraren esperientzia, alor horretan? Bueno, ez dakit, gure esperientzian ikusteko gehiago dela, ez dakit, kulturala edo igual hasta politikoa, juridikoa baino. Eta orduan, zuk orain egin duzu galdera horietan, egia ez diogula denbora askorik eman, horri. Eta, bueno, igual hori da arrazoi nagusia orain daukagun egitura juridikoa izateko. Sortu ginenean, orain dela 8 urte, 9 urte, bai behar genuen zerbait, egitura bat behar genuen, borondatezko talde batean lan profesionala sartzeko. Aurretik egon zen esperientzia puntual batetik gelditzen zen taldetik eta girotik eta harremanetatik sortu zelako Herrigora. Orduan, horretarako egitura juridikoa behar genuen eta irabazi asmorik gabekoak balio zuen. Eta ero beste alde batetik, aktibitate ekonomiko argi bat dira gure kanpainak, salerosketa badago, desentea gainera, eta horrek ere behar zuen egitura juridiko bat, eta irabazi asmo gabekoak balio zuen. Eta sorreran bereziki, ez geneukana zen astirik, holako debateetan sartzeko. Orduan horrela ginen. Gero, 8 urteko ibilbidea eduki dugu, komunitatearen ikuspuntutik eta aktibidadearen ikuspuntutik askuntzaskoak izan dira, batez ere lehenengoak, igual gogorragiak ere bai.
Eta hori, egitura honek jaso du komunitatea eta horregaitik jarraitzen dugu. Guk komunitatea hitz egiten dugunean, definitzen dugu lehenengo eta behin daukagu 25 bat laguneko batzorde orokor bat, edo nahi duzan erabaki organo nagusi bat, eta hor gehienak voluntarioak dira. Momentu honetan 7 izango dira langile profesionalak eta besteak voluntarioak. Eta gero, ez dakit, zuzendaritza egitura nagusi pare bat dauzkagu, eta hor beti dira voluntarioak gehiago langileak baina mistoak dira kasu guztietan. Ez daukagu hainbesteko barne funtzionamentu mailan, barne arautegi edo estipulaturik ez daukagu erabakiak hartzerakoan, eta bai daukagu egitura hori eta kultura hori. Igual bai aipamen bezala lehenen neukan buruan, baina entzun ditudanean beste izlariak eta bai badaukaguna da, eta hori bideo honetan erdia pasatu genuenean bai esarri genuen langileen baldintzen azken finean lan hitzarmen bat, eta hori voluntariok onartu zuten, eta batez ere gaina iniziatiba nagusia voluntarioena izan zen, eredu desberdinak hartuta, eta nik uste dut, ni gaina langilea naiz, eta oso duina dela, ni beste lan batzutan ere ibili naiz, eta zentzu askotan. Eta, atal hori dago alde batetik, gero dagoena urtean 2 kanpaina nagusi egiten ditugu, eta momentu horretan zaila kontabilizatzea, baina berdakigu, 200-300 bat voluntario bai mugitzen dira, hori da gure komunitatearen oinarrizko beste atal bat. Beste atal bat dira 25 bateko izle, horiekin harreman evidentemente ekonomiko edo komertzial bat badago, baina konpromiso berrietarako prest badago, eta gainera sortzetik bertatik, ez dakit, komunitatea modu batera edo bestera kokatuko dira, baina ez da holako harremanen tipiko komertzial batean gelditzen. Gero daude AEK sortzen eta ikastolak elkarte bezala oso oinarrizkoa direna kanpainen momentuetan eta bere espazioetan kanpainak garatzen dituztenak, eta gero daude eskariak egiten dituztenak edo konsumitzailea ditzen diegunak. Eta horregongo dira momentu honetan Gabon aurreko kanpaina horretan 14.000 bat eskatzaile edo konsumitzaile, eta gero da berrian 6.000, 7.000, ez da inerza gauza hori kontabilizatzea, baina Eta hori da, 8 urte hauetan, egitura horrek jasotzen duena. Egia dena da, momentu honetan bai gaudela, 21-23 urteetako plan bat edo behintzat badaukagu, bide horri bat badaukagu, eta hor proiektu berri batzu badaude, batez den merkaturatze bideen inguruan, kanpainez aparte egin daitezken gauza berrien inguruan, eta gero Nafarroa Ardi edo Goalde horretarako proiektu iraunkorrago sortzeko helburua euskararen inguruan eta ekarpenak ematen duen aukerekin baliatuz eta eta horrek eskatuko duela ematen du beste buelta batzuk ematea bai gure buruari orokorrean, eta orain nik uste dut beharko dugula eta edukiko dugula hastia juridikoki lasaiago pentsatzeko zer behar dugun. Eta jake eskualde garapenaz ari garela, nola bideratzen, ogartxo batzuk bota dituzue jada, baina nola bideratzen duzue lotura eskualdearekin? Eskualdeko eragileekin sinergiarik, lankidetzarik, komunitatea zelan txertatzen da zuen erakundean? Guk oso hildo diferenteak agrupatzen ditugunez kooperatiban eta faktorian nolabait elkarlan eta sinergia espazioak ere ala moduzkoa dira, ez? Feminismoa gure lan hildoetako bat izanek mugimendu feministarekin aliantza eta elkarlan espazio batzu ditugu, gure funtzio nagusia urte hauetan gainera hori izan da, baliabideak eskaintzarena, mugimendu feminista indartzeko. Hizkuntzaren normalizazioan beste 53 entidaderekin Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua sustatu genuen bere garaian, eta hor beste
aliantzarako edo sinergietarako espazio bat dugu. Elikadura buru jabetza lantzeko ekonomatu proiektua dugu, eta horreko izlekin ere harreman horiek garatzen ditugu. Eta orain faktoriaren irekierarekin eskualdeko sortzaileekin ere horrelako bilera batzuk eta egiten hasi gara. Pixka bat gure apustua delako euskarak sektore horiei guztiei euren garapenerako baliabideak eskaintzarena, eta pixka bat baliabideek eskaintzarekin batera pixka bat hizkuntzara gerturatzarena, eta eurek ere hizkuntzak beste balio erantzi hori izan dezakela nabarmentzea, ez? Eta bueno, gero bere komunikabideak ere, eskualdeko instituzioen kontseilutxo bat dauka, pixka bat komunikabidearen lanaz eta hitz egiteko, eta ez dakit, pixka bat sinergia edo elkarlan espazio ezberdina ditugu, eta saiatzen gara parte hartzen euretan, lan hildo diferenten bidez. Eta Errigoraren kasuan, sinergia hori zelan txertatzen da komunitatea zegoen erakundean? Bueno, gure kasuan horretan igual lehenengo zorrera jo behar da, eta guk definitu genuen gure burua hasieratik nazio mailako ekimen bat zela, baina zonalde jakin bateri, geografiko jakin bateri, erantzun espezifiko bat ematen ziona. Eta zonalde hori definitzeko orduan batez ere fijatzen ginen euskararen errealitatean eta lehenengo sektorea, elikadura burujabetzaren errealitatean. Orduan, horri begira ekarpena nagusia hori da. Modu orokor baten eta ideia filosofiko baten izan da, hori da guk egiten duguna. Gertatu zaiguna da, gainera euskalgintzaren aritik, bai nahiko hasieratik konstante bat bai izan da, guk kanpaina batzuk egiten ditugu eta kanpaina horiek ekarpen ekonomikoa sortzen dute, gero Nafarroa ardita hegoaldean euskalgintzako beste proiektu batzuk laguntzeko edo bideratzeko erabiltzen dena. Baina bai, hausnarketa zegoen, baina gero zer geldituko da. Osa, nahi dutzen, kanpaina eteten diren momentuan eten da euskalgintzako proiektuien aktibitatea edo kezka hori bai bat zegoen. Eta ari horretatik sortu zen agerraldia. Orain sortzen ari den egitasmo bat, eta uste dugu euskararen ikuspuntutik hori izango dela egingoen ekarpen importanteena. Pentsatzen dugulako hurrengo pare bat 3 urteetan zonalde horretako garestik berako eremu horretan dauden euskaltzaleak saretu ahal izango direla, eta horretaz aparte ez dakit egon beharko dela heltze prozesua, zinetan hori 2-3 urte barru, edo igual beranduago, gauza horiek ez dira matematikoak, baina eremu geografiko horretan euskararen inguruan estrategia bat eremu horretako euskaltzaleek erabaki ahal izango duten, edo marrasten hasi algo diren, dana alako konkretotasun mailaren arabera. Eta euskararen ikuspuntutik hori uste dut dela guk eskualde mailan egiten duen ekarpen nagusia. Eta gero beste alde batetik bai konturatzen ari gara, eta hortik doaz hildo berriak, ez dakit, ideia berriak, eta eremu horretako ekoizpenean ere eragiteko gaitasuna bai suposatzen dutela kanpainek suposatzen duten lehengaien salerosketa horrek aukerak ematen dituela norabide baten edo beste baten edo lan eredu baten edo bestean egiteko, eta hor ere gauza txikia badira egin ahal izango dira zonaldean, eta gero beste modu orokorrago baten ere bai uste dugu eremuari egite zaion ekarpena badala, eremu hori eta Euskal Herriaren arteko harremanak modu dimensio desberdinetan bada ere harreman real batzuk puntualagoak izango dira, baina bai sortzeko edo elikatzeko. Eta hori uste dut eremuari usten diguna. Oso ondo, mila esker, bai Peru, bai Gartzen, Aiaraldea eta Errigora, mila esker bioi. Edabideak, kazetaritza,
komunitatea eskualde garapena, oin beste jauzi bat emango dugu. Eraldaketa eta berrikuntza soziala. Etor daitezela Emunetik Olatz Dorronsoro eta Elhuyarretik Jon Abril, mesedez. Nolabait aholkularitzaren sektorean sartzen gara, ez? Hasiko gara Emunetik. Emun, kooperatiba bat, ez? Zergatik aukeratu zuen Emunek kooperatibismoa bere jarduera antolatzeko formula gisa. Ze onura dakarskion Emuni forma juridiko horrek. Zergatik sinisten du Emunek kooperatibismoan, ez? Bere kokapena gainera kontutan izan da, nolabait kulturalki arrazoi ugari ditu formula juridiko hori bultzatzeko, ez? Baina Emun, zergatik kooperatibismoa, zer ekartzen dio, ze onura? Bueno, hasteko behintzat, Emun kooperatiba zergaitik arrazoitzeko horretan bi aldagai edo ondorion eragina badala ustet, ez? Emun berez, hasiera baten kokapen geografikoa arrasaten dauke, ez da, Debagoienako baiara hortan, eta leheno beinatek ondo aipatu duen behazela, hor bigarren olatu horren mugimendua guztiz eman zen, ez? Orduan, bertan bizi garenok eta proiektu honen hasieran jarduna horienak ja kooperatiba gintza etxetik ja jasotzen zen, zati baten, behetik zeolako baten kooperatiba nahi zana, eta orduan, pixkat horrek ja ezitzen gaitu zentzu horretan, ez? Eta bigarrenik esango nuke, hasiera proiektu honen sortzaile eta aliatu izan genituen pertsonak batzuk bazetozen ja kooperatibatik lan eginda, beste batzuk momentuan aliatu ziena kooperatiba eragileak ziren, eta hirugarrenik gainera bestelako pertsona bazetozen euskalgintzatik edo herrigintzatik, ez? Orduan, ezaugarri horre batzen ziren momentuan eta helburua bazanez, proiektu partekatu bat sortzia, non pertsonak izango ziren proiektu hortako gakuak, eta gainera herrigintzako balioei uko egin gabe, nahi ekinuna da lan baldintza duin batzuk eta bizi duin bat eramango zuen proiektu bat, ez? Eta horre danak uste formula guzti horre batuta, forma juridiko edo kooperatiba zala albideratzen zauena gure asmo guzti horien bateratze bat, ez? Gero, egunerokoan kooperatibak, ematen diguna da behintzat, gure egunerokoan modu aktibo baten implikatzeko aukera, ez? Bere balioetan oinarrituta, eta era berean gizartean gure jarduera ekonomiko horrekin inpaktu iraunkor bat lortzeko bidea, ez? Eguneroko jardunean, behintzat, bai azpimarratuko nituzke, lehen esan jatena, ez? Pixka proiektu partekatua, pertsonak, kooperatiban balixoak horrek dauke oinarrixan, ez? Gero kooperatiba bakoitzak bere hausnarketak itxitu, minimo horietatik aratago aurrera itxeko, ez? Geurian behintzat, hori esaten duenean proiektu partekatu bat eta pertsonak oinarri nahi ditugunean, eguneroko lan dinamiketatik aratago, batan gure izaeragatik edo gure proiektuen hartzaileak herrigintza dalako edo herritarra dielako edo bezero zehatzetan gure egunerokoan parte hartze hori proiektu hortako bidelagun izan nahi dugu, ez? Eta horrek ulertzen dugu. Bero bestatik, Emuneko erakundeko gobernantza organotan ere parte hartze aktibo nahi dugu, ez? Eta horregatik, bazkide figura bat izan behar du kooperatibak, Emunen gaur egun 80 lagun gare, eta 83 gare lan bazkide, ezta? Orduan, ulertzen dugu, bazkide kontzeptu horretatik, boto eskubide daukunean, eta gainera, partekatu horren, hirugarren zentzu horretan, proiektu honen jabe lan bazkidea gea, horrek ematen digula gure balio horien guztion lotura bat, ezta? Gaulaxe pixkatu lortzen dugu bintzete geurian. Oso ondo. Elhuyarrekin hasiko gara. Elhuyar hasiera baten elkartea zen eta ondoren bihurtu zen fundazio. Zergatik fundazio bihurtu zineten, zergatik zarete fundazio bat, zein da horren zentzua,
izan duzu zalantzarik edo behar bada hausnarketarik bestelako forma juridiko batera salto egitera, da kooperatiba bihurtzeko, hau da, langileen parte hartzea bultzatu alizateko, langileak beraiek izatea erakundearen bazkide, eta badago beste kontu bat, Eluiar talde bada, ez? Fundazioa, baina daude ere, sozietate anonimoak, nolabait, erantzunkizu mugatuko sozietateak, hobeto esan da, talde horren partaide, ez? Hor, kontrasana egon daiteke, ez, bai, zelan kudeatzen da egitura guzti hori? Bueno, nahi esan duzun bezala, ja, 30 urtez kultur elkarte zena, fundazio bihurtzea erabaki zuten, garai hartan ni ez nintzen Eluiarreko langilea, baina bai orduko erronkei eta egoerari erantzuteko kultur elkartearen egitura mugatu gelditu zen eta arazo batzuk edo sortzen hasia ere bai, eta horregatik erabaki zen elkarte izaera hori gainditzea. Batetik, lanildoetako bat aholkularitza zerbitzuak ematea izanik eta enpresa eta administrazioarekin bazuen kontratazio eredu eta lehiaketa eta horrelakoetan lizitazio publikoetarako eta elkartearen figurak bere muga batzuk eta ere bazituen. Bertzalde batetik ere, ikerketa eta garapenera bideratutako unitate bat bazuen Eluiarrek, eta oraindik ere badu zientzia teknologia eta berrikuntza sareko agenteak gara, hizkuntza teknologien eremuan ikerketa egiten dugu, eta ikerketaren munduak bere logikak eta bere finantziazio iturri zerak ditu, eta horretan elkarte izaera horrek ere muga batzuk eta baditu, batez ere ikerketara bideratutako diru laguntza batzutan eta forma juridiko batzuk bakarrik aurkeztu daitezkeelako, eta horrek guztiak eraginda ikusi zen batetik enpresa egitura baten bat beharrezkoa bazela, eta hortik aholkularitza zerbitzuak enpresa baten inguruan egituratu ziren, Eluiar Zubize, eta bertzetik ikerketa, garapena eta teknologia berrien arlo guzia eleka ingenieritza linguistikoa enpresaren inguruan. Bi enpresak Eluiar Fundazioaren jabetzakoak dire eta unipertsonalak, hau da, jabetza guzia Eluiarrena da, eta beraz organu bakar batian, erabakitzeko organu bakar batian, kudeatzen da fundazioa beraz zein bi enpresak. Baina horretaz gain ere, 50 urte hauetako ibilbidean, elkarlana bertzelako erakunde diferenteekin proiektua unitz elkarrekin jarri izan dire martxan. IG unitate horren kasuan adibidez ISA taldearekin elkarlan hori, elekaren sorrera bera bi erakundeen arteko batuketa bat izan zen, kultura hori ikerketa zentro unibertsitate administrazio publiko enpresa pribatuekin hain zabala eta anitza zenez, hoiei nolabait ere leku bat egin nahi zitzaien, sorrerako bazkideaiei, bidean izan diren kolaboratzaileei, langilei, eta barreri guztiari ze forma eman bilatu zuten fundazioak aukera hori ematen zuela, eta beraz fundazioak bi enpresa ditu, norbanako bazkideak ditu, enpresa zein administrazio publikoak bazkide badire, eta, pixkat egitura guzti hori, aniztasun hori biltzeko aukera ematen zuen. Gainera mozkinak ezin dire banatu, eta fundazioaren baitan berrinbertitu egiten dire, bertzelako proiektuak sortuz edo dagoeneko martxan daudenetan inbertituz, edo, ala erabakizkero ere, 3 batzuek martxan jarritako proiektuetan ere karpena
eginez, ez? Eta horrek denak, pixko bat egitura horren alde egin zuen. Egia da, patronatu bat badagoela, legez gainera fundazioek hala eskatzen dute, eta patronatu horrek erabaki formalak hartzen dituela, pisuzko erabakiak dire, hori ezin daukatu, baina eguneroko martxan langileak gara fundazioaren erabakiak eta hartzen ditugunak, ez? Hasi kontratazioa, kudeak eta planaren diseinua, aurrekontuaren diseinu guztia langileok egiten dugu, gainera betik gorako eredu batekin, hau da, lantalde bakoitzak berea osatzen du, eta gero joaten gara taldekakoa unitateka eta unitatekoa zuzendaritza taldeak nola baite osatzen duguna. Ardura postuetan gaudenak langileak gara, eta gainera baditugu aldaketa eta ziurtatzeko ere ereduak, soldata eskala eta langileok guk ere erabakita daukagu. Beraz, kudeak eta mailan nolabait langileok pisu handia dugu egunerokoan, parte hartze mekanismo handiak ditugu eguneroko horretan, eta horren guziagatik fundazioa da dugun eredua. Eta ez dugu orain arte bintzat ez da behar berezirik edo utxunen berezirik ikusi izan eredua aldatzeko edo bertze formularen baten pentsatzeko. Aholkularitzaren esparruan mugitzen gara, eraldaketa eta berrikuntza. Eta zehazki, eraldaketa eta berrikuntza soziala. Zelan ulertzen da kontzeptu hori, bai emunen, bai Eluiarren. Azkenean hori da, zeuen bereizgarria, ez? Emune sortu zen 1987 urtean, eta sortu egiten lan mundua euskaldintzeko, ez? Hori zen gure nahia eta helburua. Garai hartako gizarteak zeuken premia bate erantzunez, eta arrakala horretan, hizkuntzan arrakala horretan eskolatik lanerako helburu horrekin, ez da? Gaur egun, lan munduan eta euskara oinarri eta ardatz izaten jarraitzen dugu, baina gizartean nabarmendu edo sortu dien behar berri batzuei erantzuteko konpromiso hartu dugu, ez? Horretan gabiltz modu aktiboan, bai etxe barruan, bai bezeroekin batera, gizarteko behar horiei erantzuteko, ez da? 25 urte ingutsu datorren urtean, 2022an, 25 urtetan behar berri guztioi erantzuteko, pertsona multzo handi baten bitartez, eta modu kolektiboan, bai ekarri dozko gure arteko ezagutza horrek areagotzea, konstanteki eraldaketak bizitzea bai erakunde barruan, baina era berean eraldaketa horiek gure herritarren gana edo bezeroaren etxeak gauzatzeko, ez? Eta berrikuntza berez, emun esan dut, ez? 97an sortu bazan, 2005an ja antzeman zan berrikuntzaren behar indartsu bat, ez? Eta berrikuntza hori gure kudeaketa, ohiko kudeaketan integratuta egon batzula, aldaketa prozesu horretan ezinbesteko giltzarri bazalako. Orduan, 95an ja egituratu zen, inbertsio handi bat jain zen berrikuntza bai gure sistemetan sartzeko eta bereziki bertako langileen kulturan eragiteko, gure egunerokoan berritzaile izan gaitezkelako eta berritzea beti ez dalako ulertzen gauz berriak egitea, baizik eta egiten dugun hori berrasmatu eta beste modu baten inpaktu handiago bat sortzeko bide horretatik, ez? Orduan, urteroko, datu pare bat emungo itxut pixkat, pixka berrikuntza edo aldaketa albideratzen dituen maila ulertzeko, ez? Emunek urtero gutxi gaura bera 200 bezero proiektu aholkatzen edo laguntzen ditu, bai? Era berian, urtero 225.000 euro gorako inbertsioa egiten dugu emunkidion garapenean, garapen integralian, eta garapen integral horretan sartzen du bai profesionala, pertsonala, heziketa kooperatiboan saioak antolatzen ditu urtero. Garapen horretan pertsona bakoitzak emunen gutxienez urtean 50 ordu dauzke aitortu eta bere garapenerako, erakundetik aitorpen hori dauke, eta gutxienez esatet hori dalako oinarria danontzako, gero erantzukizun mailan arabera edo proiektu edo zerbitzuen arabera, ze momentutan gauden arabera, inbertsio hori altuagoa da, ez?
Eta, klaro, hainbeste proiektu eta hainbeste aldaketak atzien be badauzke, dozenaka berrikuntza proiektu aktibatu beharra, gure arteko ezagutzak eta praktikak martxan jartzeko eta hori banatzeko mintegi edo praktika komunitate asko egiten ditugu, eta horrek albideratzen dago pixkat gure berrikuntza hori txertatu eta horrela gure barruan eta zin kanpora eramateko. Antolamendu ahi dagokinez zelako dinamika daukeun ikusteko edo gure sentsazio bada erakunde dinamikoa garela, eta 25 urte hauetan 8 antolamendu proiektu izan ditu gure barne antolaketa berrikusteko, egokitzeko, geneuzken premia berriei, gizarte erantzuteko, edo barne pertsonalaren helburu hortan, ez? Eta justo oin gaude murgilduta olako proiektu integral batean, eredu ezberdinetatik, ez, basagare, oin badare merkatun edo, bentzat gizarten entzuten direz, holokrazia ereduak, edo til eredua, edo nerreko harreman sariak, edo olatuko pekek bebere sari. Eta orduan, aztertu ditugu horrek, eta oin murgilduta daude antolamenderu baten non, bai nahi da pertsonak izatea, pertsona garen garapen integral hori, pertsona bere osotasunean parte hartu dixen erakundian, bera ahalduntzen, bere erabaki ahalmen hori gauzatzeko antolamentu talde autogestionatuaren ikuspegi hortatik, gainera errotatiboki izan dixen, funtzio, lehenok uste argiakoak aipatu dez, funtzioak denok bizitik aitzen momentu baten zuzendaritzako kidezean edo zerbitzu bateko arduradun zean, funtzio horrek probatu eta danok gure ekarpen hori eta indartzeko, ez? Eta, gainera, aurten sorti izan dugu, zetxi azkenean, hone bazien gure sentsazioa, gure irudikapenak, baina emunen pertsona batek antropologia masterra indu orain gutxi, eta justu urte honetan Memizaben masterra mailerako proiektu bat, ez? Eta bere proiektu izan da, emunien ibilbidea 25 urte horrek atzera hartu eta ibilbide horretan, ez? Aurrekon justu, buskat bere emaitza edo proiektu horren ondorioak partekatu zituen gurekin, eta hor, izan dako, ez da azken batean zinen, 25 elkarrizketa sakon nire zeuzken, sortzaileetatik hasita gaur eguneko pertsonekin, talde eztabaidak, ez dakizen bat, 80 gorako emuneko dokumentuak, gure kudeaketa ereduaren ingurukoak, gure misioarekin lotutakoak, eta ondorioetako bat bada, handi be, inkonformista gehala, eskatzen duela emozioan eraldaketarako hori, eta hori sustatzia, eta inkonformista hortatik, lehen esan dieten ez, zertarako sortu gitzenetik, aztertu eta gaur eguneko gure misioarekin bezalako bilbidea eukidegun, hor erakusten dela indugun bilbide guzti hori, bai? Jon, zuk zure hitzartzean aipatu duzu ikerkuntza, garapena, Eluiar horretan aditua da, ez? Zelan ulertzen duzu berrikuntza eta eraldaketa kontzeptu hori? Oinarrian gizarteak, eta bereziki Euskal Herriko gizarteak dituen erronkei erantzun berriak topatzeko modua da guretzat, eta tokiko komunitateak inplikatzeak duen importantziare bai, edo eragile batekin ari baldin bagara, eragile horren kide, bazkide edo direneak inplikatzeaz. Eta nolabait iruditzen zaigu berrikuntza sozialak eskatzen duela komunitate bateko eragile guztien arteko elkarlana artikulatze behar bat, eta horretan almentze lan bat egitea, eta norabide konpartitu bat edo ere osatzen joatea eta horret begira lanean jartzea. Eta hori izan daiteke eskualde batean egiten dugun prozesu baten bidez, izan daiteke erakunde baten baitan egiten dugun prozesuan, udaletxe batean edo enpresa batean. Eta ikuspegi horrekin, eta azkenean Eluiarrek berak bizio soziala hori guztiz barneratua du, Euskal Herriko gizarteak dituen erronketako batzuei erantzuten saiatzen da, izan zientziaren arloan, izan hizkuntzaren arloan, izan teknologiaren arloan, azkenean optikan saiatzen gara, eta ez bakarrik normalian guk, baizik eta lankidetzen bidetik eta horretan sakontzea. Eta horrekin batera egitasmoak kudeatzeko eredua, eta olatzek aipatzen zen denen arete gobernantza eredu hori edo ere
horren inguruan hausnartuz, batetik goitik berako ereduek ez dutela balio sinistuta, norberak jabetu behar duela erronka horretaz eta lan horretaz. Gure erakunde barreura ere ekarria dugu hori eta lidergo eredu bat ere horren inguruan hausnartua eta lanketa egina dugu, eta nolabait ere ardura momentu batean ardura maila diferenteak eduki ditzakezula, baina beti baduzula arduraren bat, izan proiektu mailakoa, izan talde baten ardura izan dezakezulako, baina gainera ardura hori ulertzeko moduetan ere bai, nolabait gaur ardura postu honetan zaude, baina bihar egon zaitezke bertze postu batean, eta zure ardura maila hori bertzen horretik hartu duelako, eta hortik ere maila simbolikoan, baina gure ardura dunon izenak ere aldatu ditugu, eta ni adibidez zuzendari nagusi izatetik koordinatzaile nagusi izatera pasa naiz, justu eredu hori barneratu nahi dugulako, eta ez dugu goitik berako zera hori nahi, eta ikusten genuen izena eta izan zela bat, eta azkenean hori da, berrikuntza ulertzen dugu norberak etxe barruan ere egin behar duen bide batetik abiatuta, eta kultura politiko bat, politika publikoen zerbitzura jartzea, bizitza komunitario bat, elkarrekin eraikitze bat, gizarteak egun dituen erronkei erantzuteko. Mila esker, Olatz eta Jon, Emun eta Elujar, txalo bero bat egentzat. Egitarau estua daukagu, baina demoraz nahiko fin gabiz, eta elkarrizketen azkenengo zatiarekin hasiko gara. Euskalgintzako bi erraldoi, bai dimentsio aldetik, kuantitatiboki eta kualitatiboki, etor daitezela elkarretik, Jose Mari Sors, eta ikastoren elkartetik, Koldo Tellitu. Mila esker. Elkar eta ikastolak. Elkarrekin hasiko gara. Jose Mari, zeintzuk izan diren elkarren hastapenak, zergatik fundazioa, zen izan zen fundazioa sortzearen arrazoia, eta zergatik ez da aldatu urte guzti hauetan elkarren forma juridiko edo antolamendu mota hori fundaziotik, edo beste ez forma juridikoa bakarrik, baizik eta antolatzeko modua edo eredua. Zalantzarik izan duzue, edo benetan sinisten duzue fundazioa izan behar dela elkarren jarduera mugitzeko motorea edo ibilgailua? Egunon. Goazi ginean, hau dela 60 hamarkada bukaeran, 70 hasieran, dela aspaldi. Kulturalki Euskal Herria zazpi lurraldeak hartuta desertu bazan. Esan esertxore, dena klandestinoa zan. Eta gune genuena da nolabait inbertitu kulturan, eta kulturari eman zentralidadea. Eta hortarako gu jonginan antolatzen esparru ezberdinetan erantzune emateko enpresak. Hala nola, hasi ginean, banaketakin, liburu dendak antolatzen, eta baita ere argitaralpenak. Abedenak, egintzian, argitaralpenetarako antolatu zana 40 pertsonen arteko enpresa bat sortu zen, eta banaketa eta liburu dendarako sortu zen 7 pertsonen soziade bat. Soziade merkantilak. Baina oso argi genakan gu militantzi batetikan gentozela, eta dena sorten zan guzila euskal kulturan berriz inbertitu behartzala.
Eta hor, burua uste pixka bat izan du genuen ze erabaki hartu. Eta dudan egon du ginean, edo kooperatiba egin, edo fundazioa. Zergatik aukeratu genuen fundazioa? Fundazioa aukeratu genuen nahi genulako irabazi guziak euskal kulturan inbertitzea. Eta momentu hartan, kooperatibak ez zuten hori bermatzen. Bazeuden retornoak, gero enteratu behar retornoak ere bazeudela, baina retornoa bazeuden. Gehi, oinordekotza daude, jabego batzu daude, horiek ondorio batzu dituzte. Orduan, erabaki genuena da, sortu zuten enpresatu persona hoie danak, egin zuten azan emaitza bat doan fundaziora. Eta orduan fundazioa nolabait gelditu zen ondasun hoien guzien jabe. Zan edote fundazio diferente badala. Normalian enpresak sortzen dituzte fundazioa gero etekin fiskalak etateatzeko. Kaso honetan ez. Kaso honetan fundazioko balore guziak, enpresako balore guziak pasatzen dira fundaziora. Ezberdina da. Beraz, bermatua gelditzen da nolabait dena kulturan inbertituko dela. Eta akzionista zianak eta bere oinordekoak galtzen dute podere guzia. Eta pasatzen dira gauetik egunea sinatzen duten momentotikan langile lankide izatea beste guziak bezala. Orduan, eta hortarako gu oinarritu ginean, baloretan, eta jarri genien misio bat. Eta gure misioa zen, euskara eta euskal kulturaren sustapena eta garapena modu erainkorrean bultzatzea, enpresa eta ekonomia euskal kulturaren zerbitzuan jarriaz. Fundazioa ez dugu ulertu behin modu pribatu batian. Beti beste batzuekin elkarlanean, guk elkarlanari garrantzi eman diogu. Eta biztan da, gure historia ikusten bada, lan egin dugu Euskaltzaindiakin, Uzeikin, Elhuiarrekin, Jakinekin, kultura munduan dagon zenbait, eta gaur egunean, zorionez, oendikan, kide diranak, nolabait gure ekintzetan, eta garrantzitsuena gainea, gero, aipatuko dugun ikastolekin. Industria kulturala nolabait beti aldarrikatu dugu. Eta industria kulturaletan gure ekarpena zin izan du da. Azpiegiturak nolabait bermatzea. Azpiegitura batzuek bai behar genitunak gure lana eta gure negozioa nolabait esateko aurrea amateko, baina beste batzuek nolabait kulturaren zerbitzuan jartzeko. Eta adibide bada Martin Ugalde parkea. Martin Ugalde parkean gu ez gaude ia presente elkartaldea. Baina nolabait inbertsio bat egiten da kultur ekoitzeari nolabait leku bat emateko bere lana jardun ahal izateko. Beste alderri batetik guk ematen diogu garrantzia lurraldetasunari. Eta horrek esan nahi dut, gaur egunean guk estado guzian lan egiten dugula. Eta estado guzian dauzkagu nolabait zentroak. Valentzian, Madriden, Andaluzian, baina guretzako horiek dira nolabait irabazpideak bilatu euskal kulturan inbertitzeko. Gauza da non bilatu iturriak eta beste gauza bada non inbertitu behar dan eta zertarako inbertitu behar dan. Eta beste garrantzitsu bat, eta autonomia. Eta autonomia esaten da guk nolabait gure patronatua osatua dago. Gure lankide arduradun batzuekin eta kulturako jende batekin. Guk ez dugu sarrera ematen ez partido, ez instituzio, horrekin ez du esan nahi ez deni lan egin beharrabekin. Osea, elkar lan egin behar du. Merkatuan, gizartean dagoen ororekin, baina bere independentziatikan, bere erabaki gunetikan. Eta fundazioa ekartzen duna, da berri inbertitzea. Nik usteetena da fundazioa oso gaizki definitua daola.
Esaten da, irabazpiderik gabeko enpresa badala. Nik uste definitu beharko litzakena da, irabaziak ez dijoaztela inoren potxikotara. Elkarren intentzioa behintza da, bere enpresak lan egiten dute merkatuan, beste enpresekin, eta dia soziedad limitatuak o soziedad anonimoak, baina unipersonala dira. Akzionista bakarra fundazioa da. Beraz, irabaziak fundazioa dijoazte. Nahi eta nahi ez, inongo poltsikotara ez. Eta hortikan euskal kultura bultzatzen da. Horren ondorio bezala, esan behar dutena da, fundazioak dirua irabazi behar duela. Bestela, ez da kasentzurikan. Nik uste hori datorrela, askotan, enpresa handiak, BBB bat edo olakoak, antolatzen dituzte fundazioak. Helburua zer da? Helburua da nolabait fiskalki onura batzuek euki eta jartzuten dirua gastatu eta parra egin. Baina gurea ez da hori. Eta lehen esan dut aukeratu genuela kooperatiba eta fundazioan artean fundazioa. Baina bai hartu genuela gauza bat kooperatibetatikan. Eta da arlo soziala. Arlo soziala gure enpresan batetikan irura ez da iristen. Batetikan irura ez da iristen. Esan iristen eta ez da iristen. Nik uste kooperatibak ere gaur egunean hori ez dutela bermatzen. Baina guretzako oso garrantzitsua da. Eta lankideen arteko harremana, gaur egunean 250 gora gera, bada jendea, batez ere hilabete bukaeretan, harremana komitek bitartez da. Komitea ditugu eta komiteak eta zuzendaritza artean batzuek lankide langile eta beste batzuek lankide arduradun behen artean iritsi behar dute akordiotara. Baina akordiotara iritsi eta gero aplikazioa berdina da denantzako. Ez dago zuzendaritza batek gehiago irabazi, ez. Eta gauza bat esan behar dut gainera arro, eta da 50 urte habetan, eta oraindik mantenduaz, diferentziak batetikan, hiruen azpitikan, arduradun mailan ez dugula eduki inolako jende juteikan. Horrek esan nahi du, gure baloreekin profesionaltasuna eta militantzia uztartuta, behintzat jendea komodo sentitzen dela eta dirua garrantzitsua dela bizitzeko, baina herri honei ekarpen bat egitea eta azkenean nazio bezala erantzutea, biztan da iparraldean ere bagaudela eta Nafarroan eta komunidade autonomoan, jendeak horrei garrantzi handia ematen diola. Esker, Jose Mari. Lenkepak aipatu dau eta Aitorrek ere, duela 2 urte, lanildo honekin hasi ginean eta ikertu genuen edo landu genuen kooperatibismoa eta ikastolak, ez? Eta gogoratzen dut, Andoni Mujikak esan da, lanki ikertegiko ikerlari hoia, hemen dago Demenariaren Kariaga, lanki ikertegia ordezkatuz, aipatzen zuen Andoni Mujikak. Mundu mailako erreferentea daukagula Euskal Herrian kooperatibismoa, hezkuntza lantzen duena, ez? Eta hori da ikastolen elkartea. Jardunaldi horien helburua izan zen ikastolen izaera kooperatiboan sakontzea. Eta erronkak identifikatzea, ez? Eta hildo horretatik galdetuko diot Koldori, zeintzu diren ikastolen bereizgarriak, erronkak zer eskaini aldio ikastolen mugimenduak, ikastolen esperientzia kooperatiboak euskalgintzari. Ze tresna, ze bereizgarri potente hartu alditugu ikastoletatik eta aplikatu euskalgintzan. Bueno, zure baimenarekin ere pizkal kokatzeko atzera begira ipiniko naiz. Ez gure sorrerara, 107 urte pasa direlako, baina bai 60ko hamarkadara begira, ez da? Hor bertan, ikastolok 60ko hamarkadan Euskal Herrian sorturiko kultura eta hezkuntza hutsunaren aurrean gizarte erantzun autonomo eta autoeratu gisa agertzen gara. Egia zan, lehen aipatu da instituzionalizazioa, baina lehenengo hasierako autoeraketarako
bidea hori noran sozitario ezberdinetan emoetan da, hasiera baten ikastola batzuk kooperatibak dira, baina beste batzuk ez, baina gero gure helburuetara iristeko ikusten duguna da, pizkat aurroketa kooperatiboa dela, gure lan egiteko erarekin, pizkat bat egiten duena, ezta? Eta guk horretan, hezkuntza zerbitzu publiko gisa ulertuta, ikastolok herritarren gandik hurbilen dagoen antolaketa modua hautatzen dugu, da kooperatiba. Gainera, autokudeaketa eta parte hartzea bultzatzeko, eta ez bakarrik parte hartzea bultzatzeko, eta erabakimena, lehen aipatu den bezala, baizik eta erantzunkizuna, bazkideen erantzunkizuna ere bideratzeko formularik egokiena delako, ezta? Eta guk garrantzi handia emoten diogu titulartasunari, ezta? Guretzat garrantzi handiko elemento bat da, lehen esan dudana hezkuntza zerbitzu publikoarekin horrekin lotzen dugu, eta guk pentsatzen duguna da ikastetxearen erabaki nagusiak gure eskutan egon behar direla, ezta? Eta horregatik kooperatibismoari horrelako garrantzia emoten dugu. Zer ekarpena egiten ari gara? Ni aipatuko dut hiru elementu ni uste garrantzia handia dutenak edo pizkat eredugarriak izan direnak. Eta gainera hasiko naiz, dakizuen moduan gure erakunde nagusia ikastolen elkartea Europar kooperatiba bat da. Eta formula hori nazio konzeptu hori aurrera eramateko oso egokia dela pentsatzen dugu. Momentu baten 2009 urtean gure helburua zen ikastola guztiek bazkidetuta egotea elkartean, bazkidetuta zuzenean, garai batean genuen federazioa, konfederazioa, genuen struktura oso konplexu bat, eta erraztu nahi genuen. Eta errazte horren barruan nahi genuen zen guk genuen zerbitzu guztiak Euskal Herriko erakunde batean kokatzea, eta ikastola guztiek zuzenean bazkituta egotea, eta erabakimen horretan guztiak orekatu batean parte hartzea. Eta orduan, sortu genuen Europar kooperatiba, harrokeriaz ezin dugu esan, lehenak izan ginela, gure alrurretik Italia eta Suizaren arteko esne kooperatiba bat aurreratu zelako, baina bigarrenak izan ginen, eta egia esan da hori sortuta gero, hemen zaudeten erakunde bat baino gehiago gurekai, harremana da zineten, pizka jakiteko formula hori zer emoten zu. Guk esan behar duguna da, gure praktikaren barruan, guretzat oso formula egokia izan dela, bereziki genuen gabezi bati erantzuteko, iparraldearekin garai batean genuen lotura askoz ere handiagoa da gaur egunean, ez daukau zer ikusirik orain dela 10-15 urte iparraldeko ikastolek eta hegoaldeko euskara zuten lotura gaur egunean dutenarekin konparatuz, eta guretzat, nazio ikuspegitik hori salto kualitatibo bat egon da, ezta? Beste elemento bat, guretzat interesgarria izan daitekena, eta formula, gure, hau 93-94 jaio zen elemento bat da, gure elkartasun kutxa. Askotan esaten duguna da, baldintza zailetan haizea kontra jo duenean, ikastolok irudimenarekin jokatu dugu, eta indarrean ipini dugu formula berriak ikastolak aurrera ataratzeko, eta garai hartan, garai gogorrak ziren hegoalden, bereziki erkidegoan, eta formula hori aurrera eraman genuen. Egia esan da gaur egun leku guztietara zabalduta dagoen formula bat da, eta bereziki balio zaigu gaur egun proiektu berriak aurrera eramateko, zailtasunen sartunda dauden ikastolei erantzun bat emoteko, edota pizkata ikusteko proiektu berriak aurrera eramatea. Zuek ideia bat egiteko, 2020 urtean esate baterako 850.000 euro banatu genituen, hau da gure ikasle guztiek urteko 15 euro ipintzen dute, eta banaketa zuek ere ideia bat egiteko zertara bideratzen dugun diru hori, 320.000 euro iparraldeko ikastolentzat izan ziren, 200.000 euro herriberako ikastolei, eta 120.000 euro Arabako Errioxako ikastolentzat Trebiñu barne. Beste geratzen den zati txikinena da, erabili genuen Bilbon daukagun lanbide heziketako euskarazko proiektu momentu honetan bakarra, eta ikusten duzuen bezala, nabarmena da, badakigula beharrak nunote dauden, eta horreri nazio ikuspegi batetik, horreri aurre egiteko, erabiltzen dugu elkartasun kutxa hori. Eta, gehien bat orain zentratuko naiz interkooperazioa. Nire ustez, elementu oso garrantzitsu bat da, eta nire ustez gaurko jardunaldiari bat egiten duna, elkarlana, ez da? Guk hasieratik gure buruarekin, askotan esaten duguna, ez gara hezkuntza arloko erakunde hutsa. Eta beste gizarte mugimendu eta eragaileekin batera, agertzeko eta batera lan egiteko, hasieratik jite hori
izan dugu, eta esan dezakegu, nik bintzat gaur hemen dauden elkarte guztiarekin era batera edo bestera lan egin dugu, edo akordiak izan ditugu, edo proiektuak aurrera eraman ditugu, eta nik uste horretaz oso pozik gaude, eta pentsatzen duguna da euskalgintza aurrera eramateko, era batean, tamaino batean, edo beste tamaino batean, guztion elkarlana ezinbestekoa dela, ezta? Eta nik uste dut, gure herrian zorionez, oso bizirik dagoen hirugarren bideari, herrikemenari, auzolanari, auspoa emonez, gai izan gara. Pizkate aipatzeko, beste kontziluan daude, Euskal Unibertsitatearen proiektuan horreren ginen, gaindegia, .eu, Zerrigora, Biziposa, Euskararen marka, AEK, Bertozalen elkartea, elkarrekin gero arituko gara, irrien lagunekin, hainbat proiektuekin bat erabatera edo bestera egin dugu, proiektu ezberdinekin edo horrekin, ezta? Eta nazioartean ere, uste dugu garrantzitsua dela, ezta? Iparraldeko ikastolaren bitartez, Frantziako hizkuntzu gutxituen dauden beste hizkuntza eragilekin elkarlanean gaude, zoritxarrez azken aldian oso elkarlana estua, estatu frantsesaren erasoak oso gogorrak izan direlako, baino hegoaldera begira, zorionez, esate baterako azken aldian Galiziako semente eskolekin ere, hori daukagu. Egia dana da, arlo honetan, nik uste pausu bat aurreago emon behar dugu, eta indartu hori. Irlandako zenbait eragilekin ere honetan harremanetan gaude, eta egia dana da, hegoalden zoritxarrez, Katalunian ikusten dugu txune handi bat, Kataluniako hegoaldean, ez Goian Bresolarekin harremana ditugulako, baina, uste dugu hor badagoela. Eta gero, azpimarratu nahi nuen, eta gure urrengo batzar nagusian gai nagusi bat izango dena da, ikastolok, hanbait arlotan gero eta kontzienteago izan behar garela gure inpaktuaz, ezta? Gure eraginaz. Ez bakarrik hezkuntzan baizik eta herri mailaren ekonomia horretan, ezta? Herri batzuetan ikastola da langile gehien dituen enpresa eta askotan ere aurrekontu handiena ere. Eta hori guretzat ardura handi bat izan behar da elkarlanean zer bultzatzen dugun erabakitzeko. Ez da gauza bera ikastola baten erabakia zenbait arlotan, erabaki bat hartzea edo beste bat hartzea. Eta nik uste dut horren bitartez zilegitasun sozial berritu bat lortu dezakegu. Azken aldian, hori egiten ari gara esate baterako elikadura zubiratozunean, gure jantokietan, gero eta proiektu autonomo edo pizkat inguruko produktorekin aurrera eramaten ari gara, zenbait ikastoletan, nirea barne, herrigorarekin ere akordak egiten dugu jantokia aurrera eramateko, energia berriztagarrien aldeko apustua, hor gaindegiarekin akordio indartzu bat egin genuen, ia ikastola guztiek gaur egun gaindegiarekin badaukate bere kontratua, eta 5 ikastola pilotu martxan ipini genuen energia sortzeko, eta momentu honetan, gainera, bihar justo beraiekin bildu behar gara, 5etik 28 ikastoletara salto egiteko horren atarian gaude, guretzat garrantzi handikoa. Hondakinen birziplikapenean ere, administrazioarekin ere gauzak egiten ari gara, eta nik uste dut gure azkenengo erronka nagusia da teknologi berrien inguruan, ezta? Aztertzen ari gara, ikusi dugu multinazionalekiko dugun dependentzia handia dela, eta software librera pausuak emoteko, sortu dugu talde bat, kanpoko lagun batzuekin ere ari gara, ez da erreza izango, daukagun tamainoagatik, baina gure determinazioa osoa da, epe jakin batean, urte bat, urte bitan, horrei ere aldaketa bat emotea. Beraz, labur bildoaz nahi nuena zen, pizkat hori, bultzatu nahi dugula, ezta? Koldo, aipatu duzu interkooperazioa, eta ja saio honekin bukatzeko, interkooperazioa, lankidetza, sinergiak, zamarra dago, sinergia dagoela Koldo eta Josemarien artean. Ikastolen elkartea eta elkarren artean. Aipatuko dugu proiektu berezi bat, Ikaselkar. Zelan sortu zen Ikaselkar, zertarako, zeintzu ziren hastapenak? Guk ikastolakin, uste dut, hasiera-hasieratik modu batea bestea lankidetza egin dugula. Batzutan banaketa inez, beste batzutan inprimitioaz, beste batzutan ute bezala gauzak eginez. Baina datu bat eman behar dut kontuan hartzeko zatik hartzen dugun erabaki hau. Eta da, azkeneko 15 urtetan, Euskal Herrian produzitzen den testo liburuaren
%80, ez da gutxi, %80 argitaratzen dute Euskal Herritikan kanpoan dakaten erabakigune enpresak. Beraz, hortikan kolonialismo kulturalea pauso badago. Salbentan eta erabileran, gaur egunean, %70 da bertan sortutakoa. Beste guzia, berriz diot, naiz eta enpresak hemen egon, erabakiguneak Euskal Herritik kanpoa daude. Hori gainean, egozute hortan jakin, zer gehiago, berriak ere momento batian atea zuen hori kalera, jakinek ere Juan Mari Torrealdaik lan mardulak inditu horren inguruan, eta horren aurrean erantzun bat eman behar genuen, eta Euskal Kurrikuluna defenditu behar genuen. Eta orduan, horregatikan, ikaselkar sortzea erabaki genuen. Ikusi genuena da, gure artean, bazegola lankidetza, bazegoen elkarlana, baina enpresa sortzeak nolabait obligazio batzuek sortzen zigun. Nolabait itzuli gabeko bide badala. Gainea, erabaki genuen enpresa antolatzea, non erabakigunea %50 dago ikastoletan eta %50 elkarren. Beraz, akordiotara iritsi behar da bestela blokeo hutsa da. Horrek nik uste dut ematen gaituela gaitasun asko erabakiak hartu, kurrikuluna garatu, teknologi berriak aurrea atera, eta uste dut poliki ari gehala nolabait gizarte honen beharrei erantzuten. Hor ere, erabaki genuen oizko soziedade merkantil bat antolatzea. Zergatikan? Arrazoia zen, merkatuan lehiatzeko asko komodoago da soziedade limitatu bat izatea, edo anonimo bat. Gertatzen da akzionista diala edo elkar fundazioa, edo ikastolak. Beraz, benefizioak berriz inbertitu berdia nahi nahi ez. Ez dago inongo kanpoko eragilerikan nolabait hori desbiatuko dunik. Eta egia da, hasi ginenetikan, izugarrizko nola da eskaintzak ondo dirala kanpotikan, argitaletxe haundienak, haunditatikan. Baina diru asko gainean mailan jarriaz, elkarrei eta ikastolei nolabait, maila batian gauza asko soluzionatuko lukena. Talata guzi segitzen dugu bakarrik, independentziatikan, eta inorren menpekotasunikan, edo kanpoko inorekin, nolabait akordioik egin gabe. Esatikan, kanpokoak, edo kanpoan erabakigunea dakatenak, erraldoia dira. Eta gaur egun laguntza dana, eta gizartean hori da gertatzen gauza askotan, ikusten dugu kanpotikan datorrena indar gehiago dago, hobeto daude, lehenago iristen dira, informazio gehiago dakate egia da. Baina hor, gurpil hortan sartzen geanean, horren ondorio gero da, hemengoak desagertzen diala. Eta kultura nazional bat egitetikan, bihurtzen gehala, kultura regionalista egitea. Hori Frantzia juten basea oso ondo jarteu, Prodi regiono, eta han dago Euskal Herria. Eta hori gure kaltetakoa da. Horreatikan ikasel helburua ez da bakarrikan testuak egitea, ez da bakarrikan kurrikuluna garatzea, hori baino asko gehiago da, oain prozesu estrategiko batian gaude, non erantzunkizun asko zabalagoa eman behar dugu. Eman behar dugu zabala, nazio bat erantzun eman behar diegula, eta gainea ez dugula, naiz eta ikaselkarbien enpresa esan, ez da enpresa bat bakarrikan lan egingo duena, baizikan beti eskua irikita aukiko du, eta hala egiten du gainea, hemengo beste zenbait eragilekin laneako. Zatik, elkarlana behar beharrezkoa da. Bakarrik ezin dana, jende baten artean posible egiten aldelako. Koldo, eta bukatzeko galdera pixka gaizto bat, ez? Ikastolak, kooperatibak, ez?
Eta hortik sortu duzue erantzunkizun mugatuko sozietate bat, ez? Josemarik dio, errezagoa dela merkatuan horrela aritzea. Aitor Bengoetxea dago hemen, gero komentatuko duzu berarekin kafe tartean. Koldo, ez alda pixkat ikastolen izaera kooperatiboa nolabait ahultzeko, bueno, ahultu dezaken esperientzi bat, ez? Baina hori elkarren erroa izan zen, diote, hemen, dara itortu beharko. Ez, Josemarik arrazoia du, egia da hori erabaki genuenean, buelta batzuk emon geniola, kontu horri, nik uste dute oraindik ere, ikastolak lehen esan dudan moduan, jaio ziren batera eta gero joan dira aldatzen, eta nik uste dut honetan ere, pausu horiek agian momentu baten eman beharko ditugula, ezta? Dela den nik uste dut azpimarratuko nuken, ni askotan, pizkat aztertzerakoan zer den kooperatiba bat, zer den ekonomia soziala, nik uste dut beste begirada batekin aztertu beharko dugu. Iparraldeko ikastolak ere, oraindik ere, elkarteak dira, bere legislazioaren arabera, zailtasuna egongo zirelako kooperatibatik izan da Frantziako kontratu hori aurrera eramateko, eta Frantziako estatuarekin kontratua aurrera eramatea ez da gauza txikia, azken aldien biztan dagoena da. Eta kaso honetan gauza berdina, baina gure formula hau ezaugarri batzuk Josemarik aipatu ditu, baina uste dute ekonomia sozialaren ezaugarri gehienak hor daudela. Eta nik uste dute aurrera eramateko oso garrantzitsua dela sormena nola egiten da, praktikaren bitartez, ikastoletako langileen bitartez, nik uste dut hori parekorik gabeko formula bat dela, olako ikasmaterial gintza munduan sortzaile lan hori egiten den dugun moduan ez dagoela parekorik, eta horrek nik uste dut egite berri bat emoten du. Baina nahiko nuke gehitzea, dinote, egia da, eta esan duen bezala, etorri direla gure gara beste monstro batzuk, eta ikasmaterial gintzan, hartzen baduzue hor munduan dauden enpresarik potentenak, oso enpresa handiak daude, oso inbertsio fondo batzuk ere, momentu honetan apurtzen ari dira merkatua, iaia estatu osoan, inkluso Santillana bat eta hauek beldurrez ari dira hor sortzen ari den indar bat dela eta, baina ez hori bakarrik, gurean, emoten du orain dela asko gertatu zela, baina gurean dagoen gobernu batek gure materialak ere debekatu zituen, esan izan orain dela 110 urte, aurreko hamarkadan gertatu zen Nafarroan, eta gu horren aurrean errez genuen, ez da, gure materialak aldatu, pizkate Nafar gobernuari eskakizunei menegin, eta problemarik jarraitu, baina ez, gu gureari ekin genion, era batera edo bestera, askotan esan dugun pase forala ere pizkat erabiliaz, eta ez genuen ezer aldatu, eta gure Euskal Herriarekiko dugun konpromisoa aurrera eraman genduen baldintza horietan ere. Hau da, independentziarena oso barneratuta daukagu, pentsatzen dugu multinazional mundu horretan ezin garela sartu, eta gero, jakinda ere, estatuek edo gobernuek arazoak ipini dezaketela, baina guk oso garbi daukagu gure determinazioa, eta garai baten horregatik euskal kurrikuluna aurrera eraman genduen, eta egiten ari garena da euskal kurrikuluna gure ikasmaterial gintzara eramatea, eta horrekin joango gara joan behar garen tokira. Mila esker Koldo, mila esker Josemari, eta mila esker parte hartu duzuen esperientzi guztiei.